buruz gauza asko dakizkiela, baina nahiko zabarra da, gauza batzuk badakizki eta beste batzuk, ez, berotetan ez begiratzea batik, ez ditu kontatzen, esaten dut, ez nola da, edo zalantzan bezala kontatzen ditu gauza batzuk, eta beste gauza batzuk berriz, oso zehatz, ez da. Eta, bueno, orduan, kontuan izan behar da, ontzia aurperatu zen ezkerotik, eta berrogeita bosgarren urtetik aurrera, berzuzen bizitza hortxe bukatzen da. Orduan ez daki, hemen gure artean, Euskal Herrian, munduan, zer gertatzen ari da. Orduan erabizi da, bere oroitzapenen eta bere esperantzaren artean. Berak esperantza dauka, norbait etorriko zaioa bintia, egun batean, baina urteak eta urteak pasatzen dira, eta ino ez da azaltzen ez da segurasko azalteko. Eta orduan, ni pixka bat, naufrago horren lakuan sartu eta eguneroko nola, zertan pasatzen du bizitza persona batek, leku nola egin posible honetan. Eta, Xaberek izan duen moduan, novelan pixka bat genero guztiak ikutzen dira. Nik erabiltzen normalean erabiltzen dituena, posibikiak, poemak, aforismoak, badago gogo eta literarioan, filosofikoa, versus izan behar da, versus oso nik egin nahi nuen